Bilbok, Bizkaiak eta Euskadik hirukoa saskiratu nahi dute mundialean. Milioika begi egongo dira gurera begira. 160 herrialdetan erakutsiko dugula gure lurraldea, gure herria, eta horren bestez 400 milioi ikus entzule inguruk izango dutela gure herriaz gozatzeko aukera. Alik eta irudirik onena eskaini nahi da etekinik handiena ateratzeko, profesionalak izateko deia egin diete ostalari eta merkatariei. Seamos profesionales, atendamos bien y generemos calidad en los servicios. Hiriaren irudia zainduz mundialeko ikurrak jarri dituzte kaleetan. Kaleak bakarrik ez, taberna eta dendak ere mundiales jantziko dira. Txapelketako koloreak dituzten 5.000 zapi banatu dituzte, ostalari eta dendariek bisitariei ongi etorria egiteko. Izan ere, aukera aprobetxatu nahi da bisitari berriak erakartzeko eta mota honetako ekitaldi gehiago ekartzeko. Munduan gaudela eta munduan protagonismo bat eduki behar dugula. Eta horregatik ari gara indartu nahian Basque Country marka hori. Saskibaloi mundialak 30 milioi € utziko ditu gurean, hiru egun baino ez dira falta aukeren baloia jokoan jartzeko.